Jogurina naboro banaiz, Laudiokoa, Arabarra, Bilbon bizi naiz, eta bueno, ikustete 21 urtarekin joan nintzala Bilbora bizi izatera, eta bueno, da hori, Laudion haian garai hartan ez egun posibilidaderik, gehi artean edo lesbianen artean erlaziorik izatea, orduan, bueno, aiatu nintzanean Bilbora, ikusi nun, zeudela taberna asko, mugimendua, egan, garai hartan ja existitzen zen, orduan, Eta, agertu zian munduan Las Spice Girls, eta bapatean Bilboko tipo batek montatu zuen Las Spice Girls, eta orduan izan zuen bapatean egiteko talde bat, eta hori egitea egunen batetan, taberna batetan, Wannabe abestia. Eta nik Laudion egiten nuen atletismoa, orduan nahi izan ziaten, txandareko zean eska, Melzi izatea. Eta hori izan nuen lehengo froa egun horretan, farrak egiteko, eta hori ez neukan ideiarik nire buruan egiteko lan hau eta jarretzeko nire bideo hontan, baina bapatean, ahorke izan Jogurina, garai hartan egun horretan ez zeukan oainik izenik, eta orduan, Las Felini taldeak egun horretan ikusi ninduten, eta esan zuten, pirotak egiten dituzu, nahi dezu partu gurekin Las Felini taldean, eta horrela izan dana, nahi gabe, pretensio askorik gabe, eta moten, eta polito. Laudion bapatean ikusten duen euskaraz egiten zala, ni betidanik kriston gogoan eukan egiteko, eta orduan ikusten duen, hasi nintzeanean gero hori Bilbon nire ikuskizunak egiten Las Feninekin, eta hori, zegoen beste bide bat, euskaraz egiteko, nik argi neukan, ni egon nintzen ikasten aekan, Laudiokoa ekan, atera nuen, eta neukan guztiz bastaututa, zela Bilboko giroa zan guztiz ardailuna, eta baina batean hasi nintzanean Las Felinerekin, ja 5 urte edo 10 urte paseta esan, nahi izugarri gustatu litzaidake euskaraz egitea, eta batez be umenitzat, eta garai hartan taldea ez zegoen horretarako prez, orduan, ja hasi nintzen ere kabuz euskarazko abestiak egiten. Orduan, hasiera batetan, eromena, zergatik egiten dezun euskaraz, haindik jendeak, batez be kanpoko jendeak esaten dit, zergatik egiten dezun euskaraz, baina, ni argi neukan, niretzat polita zala, eta eskoletan eta ikastoletan lan egin nahi nuela, eta horregatik, garrantzitsua. Hasiera batetan, musika mailan, jendea flipatuta, atera nuen eraso sexistarik ez abestia, horrekin hasi nintzen, jendeak flipatu egin zuen, baina liberean, hasi nintzen nire gauzak egiten euskeraz, eta arain zebertan, etorri egin dia badatezia atzetikan, eta gaintze bertan lan egiten, Albina Star Wars, Arma Leone, Marusak, Divina Komedia eta hainbat travesti, eta gero eta arretxagoa da. Zamona Morena izenburua sortzen da, bapatean, egin nengoan, jan euskan eginda bi abesti nik uste dut euskaraz, umentzat, eta batean nengoen Bilbon, alde zarren, eta emakume bat urrubildu zen nire gana, eta nik ez duen ezagutzen, eta zantzian. Gauza bat esan behar dizut, nire umeak daude kirikin ikastolan, eta ipintzen dizkiete zure abestiak. Eta zure abestiak eskatzeko, beti izaten dute, ipini Amona Molunaren abestiak. Orduan, iruditu zitzaidan oso polita. Bapatean haiek ikustea nola uimeek horrela ikusten zaituzte. Ja pertsona helua, zaharra, eta hori gustatzen zaiala, molona. Oso erlazio ona eta estua daukat adituekin. Adibidez lehenengo abestia sentipenak askatu, Bioz Gorozpek letra egin du. Eta gero musika Mikel Igiltziaga egin. Orduan, Bioz Gorozpe adibidez irakaslea da, orduan, berak pentoatzen du askoz gehiago, ni baino gehiago, horri buruz, eta orduan nik eskatu nien beraiei laguntzeko, eta horrela sortu zen sentipenak askatu. Gero ere, hauei, Bihotzeri eta Mikel Igiltziaga berriro, zegoen ipuin bat, Ausarten Kluba izenekoa, orduan, eskatu genioen autoriari baimena egiteko abestia, eta haiek lagundu ziaten egiten. Orduan, beti izaten da, ni badakit irakaskuntzan daudela protokolo asko umeekin eta gauza asko egiteko, orduan ni joa oso poliki gauzak egiten,
eta nire inguruan egon behar dira pertsonak, hori, adituak, horri buruz, eta nahi laguntzeko. Bai, kasu batzuetan, eta udaletxe batzuek, eta nabaritzen da zenolako alderdi politikoa dago, herri horretan, eta hainbat gauza, batzutan, sentitzen ez nahiko babestuta, baina beste batzutan ez. Zer egin behar duzue zuek, kulturetxeetan edo kulturgunetan zaudeten pertsonak? Da egotea, abi, oaintxe bertan gertatzen lagia gauza asko eta arme egon behar zaretero. Eta gero lagun, nik uste hau bezalako esperientzia izatea hemen Gasteizen, iaka kulturgunean, polita da eta beharrezkoa da nik uste. Gehienetan bakarrik egiten ditut gauzak, eta nire bihotza ipintzen du bidea, eta orduan, baina hori lehen esan dut, batzutan oso babestuta sentitzen naiz, eta beste batzutan ez, gero adibidez agertzen dira euskal musikako sariak, eta nire dara matzat badigozte lan egiten, eta ez nahi sartzen ez da kategoria batetan, musika berria, ez euskeraz, ulentzat, ez daude alakorik, ez gehi izan behar, estatu batuak edo mundua bezalako gauzaren bat, baina ez dakit lagundu egin behar zaie artistei, gehienetan garrantzitsua da izaten dira boloak edo ikuskizunak edo kontzertuak ematea, orduan izatea lekuak, badaude lekuak, orduan gu adibidez oaintze bertan, daukat lagun bat laguntzen dira da, Aider, eta berarekin gaude bilatzen, lekuak bilatzen gabiltza, eta ez da, nola jo, egon behar geha pixkat, gure kabuz eta meiak bidaltzen edo nora, orduan, nik ustet, aien egin behar dela zerbait, zuek baldin bezabete musikarroan, jo, ate hauetara, egiten badituzue, omentzako gauza, ate hauek daude, eta jo, eta hori, eta danon artean, erlazio gehiago izan behar da. Beti ezagun diate, referente bat zea, ez dakiz zer, eta nik, zait bat gustatzen hori, referentea izaterena, edo agian itxa. Nik oandik ikasten nabil, gauza pilo bat, eta hori zuk esan dezuna, torri da jende asko gaztea dago, eta indar handiarekin eta diskurso oso potenteekin, orduan, nik hartu egin ditut, zabaldu egin dizkieten ere besoak, argi eta garbi dago, beraiekin harremenaten egon behar bezala, eta ikusi egin behar dut zenolako lana eta esperientziak bizi nahi duten drag munduan. Drag estena, euskal drag estena baitze bertan nahiko potentea da, eta zurazki audituko dela, eta, ni adibidez ikusten ditut haiek erreferente gehiago ni baino, baina drag gutxik egiten dituzte umentzako abestiak, anistasunari buruz eta maitasunari buruz, ni bakarra, eta orduan, oraindik ikasten nabil. Egin behar dugu estena potente bat euskeraz, eta hori, egon behar dira, gehi egon behar dira, eta jarraitu egin behar dugu borrokan.